Hemen ere pilotari gazte desente. Eta horien artean, bi Joseanek gehien ezagutzen dituenak. Bat jakina Anaia, ez da dudarik. Pilotari guztietan gehien ezagutzen duena, etxe bereko izanik. Baina, Josean bazekiat, kokari ere horrelako txe kariño berezi bat badio alaik, ez da? Bai, alkarrak irasko bilia txik eta be motilloa izan hauk eta beak irasko bilin hauk eta dudipa, eta gero gaina deno bazekio, kokan zea, hori bilioen, enpresati momentu txarren gehituen kanpoa, eta hortzeilean, zean ez afizionatu, ez profesional, ze izango zan jakin bare, eta gero lehen gurten txapeldun izatea lortu zin, eskuz, hortxe biharreko maiortan, da ia etxe neotetik hortxe bilatuek, lehenengo maiortan jokatzea, pelotari denak nahi duen zehortan, denak iritsi nahi izatuen zehortan maiortan jokatzea, bintzat, eskuz. Eta parejatare, biraka, pixkara gora jutean. Guri Josean, iruditan dugun gizon honek altzan jaioa eta bigarren mailako txapela lortu duen pilotari honek beti hotz itxura ematen du. Bai, alaek, otxaxa barra askotan beharrik falta zaio, pelotai bezala pelotai handi baina falta zaio goize pixkat, genio pixkat, askotan behotzea, baina gaintzen pelotai bezala oso pelotariek. Alpestegia ere, ezaguna izango dizue gehienok. Profesionatu mailan, atzekalde horretan bere legea agindutakoa. Gero, Mikel Gonikin gutxigura bera, ez da, Josean? Hortxe ibilituen biak debuta egiten, ez da? Garai beretsukoa dituk, alde handirik ez behintzat. Mikel Goni zertxo bait lehentxeago uzten biat, baina alde handirik ez. Eta honi ere beste askori gertatu zaiona. Afizionatu mailan goi-goian, kontrariorik ez baldu bezala. Profesionalean, egin beharreko bide hori egiten, ez da? Kosta egiten eta normala, salto inota hoitei afizionatutatik profesionaleta eta momentu hartan profesionaleta pasazanen afizionaletan hoenetako batuen, hoena bezala. Baina, gero, profesionaletan kosta egiten zaiek, pelota errexago galtzo delako, oaindi profesionaletan ritmo noitu gare daulako, profesionaletan daitzen pelotarik veteranoik asko zobeto defenditzeu delako pelota, defensan, jakerrestaten, pelota txarrak ematen, eta kosta egiten zaiek eta dire kostatzen ari zaiek, bai arroioi eta bai apestegiai kostatzen ari zaiek, profesional mailen zehatzea, salto egitea. Horra ikusi duzue Inixio Tolosa ere. Arroio bigarrenarekin jokatuko du. Oiongo pilotariarekin. Atzekaldean bi pilotari gazte. Eta aurrean veterania, jakina, Inixio Tolosak. Eta ilusio ikaragarria beste saltutxo bat gora egiteko. Juancho Kokak. Eta bi atzelari gazteko, bai? Juancho Koka bagarrik ez. Hemen dizkiate aukerak, Josean. Hemen etzeo beste bueltarik. Aukera, hemen egin beharrik pilotan. Eta partidua, ilusiokin da dauzkean aketsak eta zehatuz, ikasiz da, zehatuz. Pelotan indata saia duta. Bai, hemen beste ofizio guztietan bezala etzegok laster biderik edo bide motzik. Hemen egin beharreko bidea dena bete behar da. Eta jakina, Ruben Beloki edo Patxi Eugi bezalako kasoak ez ditu beti ematen, debuta egin eta papatean angoian egotea. Ez hoi, pelota jaundik fenomeno dienak, gutxitan atatzeienak izateie baino gaientzen oso zailek.
normalen pixkana ikasten jutez eta gora itxtea kostatzen dut, normalen. Ez dela mordoka bat ikusten ari gaituk, gazte mordoka bat ikusten ari gaituk, batean da bestean. Gazte horien artean esan daiteke, bueno, Mikel Goñi bera dela ilusio gehiena sortu diguna. Baina, bueno, Olaizola eta Agirre eta aurrekaldekak izaten ari nauk. Basatorrek beste belaunaldi bat ere, bazekiat pilotazale asko pixkat beldurtut ere ibili diala, eta gero ze gertatuko da hauek urteen poderioz usten diotenean, baina Basatorrek atzetik ere pilotari andana polit bat. Bai, jendeak esaten di, guain hortzeek profesional mailetan daena goiko figura hundi, hasi Julian Retegi, Ladiz Galarza, Martin Alustiza, Fernando Arretxe, zezeaga, hoik aurre haziaztek, ez dugu zaharra, baina Julian da kenduzkio, Ladiz kenduzkio, baina ia 36 urte zuzkea, eta hoki aurrea, eta jendeak esateik hori nutxune betetzea zai izango, ez da garraixa hori nutxune betetzea. Dena denez alda beti gertatu hori. Beti ateatzek, uste gutxinanen tak ateatzen pelotariat, ez da gerraixa gaurko honen, holako maileko pelotari ateatzen, baina ateak gotxuk. Bueno, Josean, gauko 12ak ere joak dituk, eta partiduari saltza pixka eman behar zau. Ze tankera ematen diok, ze itxura partiduari. Gero azmatzez baduk ere kontra egiteko. Bueno, nik etzegipa, nik atzen ikusten dit, atzeko bi pelotarik zeitio ben horre ongoala pixkeat, zean partidun erabakiko gula pixkeat, gehina erabakiko gula behintzat bi atzelarik. Bi atzelarik, aber zein ondo nabiltzean da zene gutxina galtzeun da, horre ongoala behintzat gehina jokun. Eta bi aurrelarik, Juancho Kokare pelotai atrebitu edek, baina ikusan dena bi veterano ditu, Juancho gaztea izan ati urteatzu bazen maizkikia, profesional mailan, eta nahiak defensa lanetan da, zean defensan da pelota garabatzea nik uste saiatukola errematatzen, eta defenditue ondo itxeie normalen pelota lehen sanduna, profesionaletan urteatzu da maizkinago eta defenditzeie, eta nik uste atzen ze pasatzean ze sanai handi izango la partidu honetan. Bai, eta anaiak dagoeneko urte mordoka bai profesionaletan. Bai, nik uste amaik etzeki seguro esateko, baina eamango izkik amaik amabia dute, ja veteranoa. Ea, veterani horrek laguntzen dion gaurko partiduan. Arroiok ezkarra dotorea, bi atzela diri ezkarra dotorea, Arroiok gehiago kostatzen zaio pelota muitzea eskubikin. Arroiok ezkerra zeraman. Eta Pestegiak atzeratu, biek ere takean pilota gozatzen eta atzeratzen badakite. Ez, txapa zuten izan, ez bueno, amandi behintza eta inorreztak jau. Hemen dio oso raroa ezela dituzatak. Ormabikoa Kokak, Olosak eraman. Eskatu zio, baina behin pelotari hola abituta honezko zaila izaten de guztea. Atzela intzat hobe hauen, baina anaia zabalet izatorreak horrik eta ez guztik izan. Horti alperrik. Horti ez sartu behar. Pestegia. Hartzu zuen.
Apestegia, eraman Inicio Tolosak, Tolosa hirugarrenak. Ez, Gaizki sartu hoie, gaizki sartu hori eraman da Beti ere. esate duna, eta gazte askotan gehi hoixitei askotan irrutiti sartu, kontraio kolokatuta honen normalen, eta gero aurreak ahun behar danen, da han aurren sartu behar duanen pelota daudun botea jartzen dituk, gaizki indakoa. Oaingo pelota hori. Pilota haidez aurreko kuadrotan hartu behar dela, zen nahi bigarren kuadroan edo handik aurrera. Hor pixka nahi lotan zeoan, baina hola pelota txarrea sartuek. Bi eta bat. Pilota aldaketa itxura denez. Bilan guztiak probatu dituzte behintzat. Eta orain probatzen ari dira. Inicio Tolosa eta Arroyok Zaskitik aukeratutakoa. Adoa, zakera Tolosa atera du ezker horma gehiagik ikutu eta arazori gabekoa Apestegiarentzat. Arroyo, indartsu pilotari. Oain frontiz aprobetxatuz. Eta Joxan Tolosak makina bat aldiz aipatu dugu, ze poz ematen duen pilotari gaztea ikustea. Beti ere pilotari duten guztia ematen diotelako, eta ustez Arroyo eta Apestegi horretan saiatuko dira. Handiak ematen, partidua zer honetan behintzat, hartan ari dira. Ilusio handikin behintzat, gaizki ondo ilusio handikin. Iez egindakoa, Kokak Sotamanoz atzera. Inicio Tolosak eraman, eta ezkerra sartu beharko du Kokak. Eta Inicio Tolosak huts. Altxatzeko mugu pelota, garbi hortze joan gaina, baina zabalarontan askotan biltzea kostatzen zaio pelota. Eta normalen ezkerren baino eskubikin hor zabalalde hortan pelota errexago galtzedik. Egoingo gezerretzin, pixkeat gaina sartu zaio, baina ezerrez. Hiru eta bat. Ondo. Oso ondo sakea eta oso ondo erantzuna ere. Eta hori ere ezin eraman Tolosak. Zabaldean jarretako pilota horiek beti dira gaizto xamarrak. Hala ere ez dakit zerbait erraroa edo gertatu dute zaion. Jarri nahiko ondo jarri delako. Ez behartuta itxiek, basante, oso bizi ateaek. Juantxok, zatuna eta pelota ia behartuta eta obligatutako pelota hauen. Ezkerrantxoa, oso bizi ateaek. Eta ia pasa bezala intziok. Oso... Bai, eta Juantxok baztertutako izateko desinteko eman dio. Bai, zartako ondi oso azkarratea pelota. Lau eta bat, zakea zabalera. Ondo bildudik, zuen erresa. Arroyo bigarna, zazpigarren kuadrotik.
Momentu zatzelarien artean alde handirik ez. Eta gero oso garbi dago Urdin. Mixo Tolosa, eskar gantxoa, ez berak nahi bezalakoa, baina min egiten horietakoa. Arroyo. Apestegiak, gora. Goiko txapara. Beraz, 4-2. Eta Apestegiak duen guztia eman dio horri ere. Begira, 7. kuadroan. Pilota, goiko txapara. 1700, bostehun mila eri edo behetik eskatuko duena. Kokak, aukerakoa. Luze moztu eta Bien tartea oso ondo. bien tartea oso ondo. Denok ere pilotak da luzea espero genuen, hain zuen egokia atzera jotzeko ere. Bien tartea oso ondo mozutzen dik. Hortxe duzue, begira. Bien tartera, gainera bizkarra ikutu du, indarrez, oso ondo. Bost eta bi. Apestegiak eraman. Tolosak ere bien artean pilota jarri nahi. Keinu egin eta utzi. Arroio gondo. Arroio egondo eta ondo Apestegia ere etzelako bat ere pilota erraza. Eskatu. Ondo gainea. Atzera Tolosak. 9. kuadrotik eraman Naparrak. Eta orain tanto menperatzen ari direnak Urdinak. Baina ondo ari da Arroio ere. Naiz eta bere buruarekin azarra dabilen. Arroio, haze pilotaka da. Oso ondo, hain gontan. Horra berriro ere astintzeko modukoa. Tolosa, zer egin behar du. Ez du pilota jarri beran nahi zuen lekuan. Piskat behartu hartu di gainea, arrimatzea zi joan pelota. Sartu baina zuen pelota oso aukerakoa. Koka. Honek ere era behartuen eraman. Tolosa. Oengon bizi mantziok. Ea oraingoan txapa gainean moztu, Koka antxe zegoen. Kantoaren bila, Inixio Tolosa baina. Oso ondo, eskarakin. Hortxe du. Apestegiak atzera asko gozatuz. Oso ondo. Bi atzelariak, eskarrez oso ederkia dira. Tolosa.
Eta Arroyo. Hau gora, ez Ez. barrundek. Arruan ozta. Arroyo. Eta berriro ere oso pilota kada politak. Dozen ardi bat ikusi ditugu tanto honetan dagoeneko. Oso pilota da kada politak. Gora. Gora. Bota behartzuela ematen zuen bai. Bine eta berriz antxe. Azkenengo losan, azkenengo harrian pilota jarriz. Eta azkenean Goiko koltsoira joan zaio. Apestegiari, hortxe duzue. Ez dago indar faltarik. Indarra eta sasoia sobra dago hemen. 3 eta 5. Mitxo Tolosa. Atera du luze. Apestegiak eraman, antxe da amezketakoa, baina sartzerik ez. Eta Arroyok eskarka da bikaina eman dio oraingoan ere. Ondo bintartea, oen bide. Eskerra idea oso polita, eraman Kokak. Gehitxu, lehen, ahumaliz gehitxu inbertzin, aurrea lehen. Ormabikoa altzakoak eta txapapera amezketakoak. Eta adi, Josean Tolosak esandakoari, oraingoan, gehienetan edo beti bezala, ondo ikusi baitu Joseanek, anaiak zer egin behar zuen, aurreko hartan aurrera egin eta hartzekotan aurrean hartu. Lo ibiliek eta bile egun berri gauro. Ezkerrantxoa Bai, denborarik ez emateko bat ipar. Ezkerrantxoa bikainek joiko oso ondo, baina gero denboa mantziok eta beak aurreak egin beharren atzeak egin dik. Dagoen zabalen deja daitea jundek eta hor txapapea. 6 eta 3. 6 Kokak eta Apestegiak, 3 Tolosa 3 eta Arroyo 2. Kokak zabaldu, oso ondo zabaldu ere. Eta lehen Josean Tolosak aipatu digu Koka pilotaria dela. Eta detaile horretan garbi antzeman zaio. Horixe egin nahi zuelako, Josean. Ez zego beste bueltarik. Garbi hundeko itea. Pilota zabaldu. Oso ondo. Anaia txoko aldea joan gaina eta ja geu buelta hartu neako behandu izan dek. 7 eta 3. 8 orain. Baina hau sake bezala kontatu beharko dugu. Hau ere Oso zaila. oso zaila bai. Eraman gaitza zen. 8 eta 3. Sakez altzakoak lortzen duen bigarren tantua. Berriro ere antzekoa, oraingoan eskubia sartu du Ez zuen erresa. Arroyok. Ez zuen erresa, baina oso ondo zehatu. Tarte handiegirik ez zuelako. Bai, eskerpa eta egin beharre gotekin ez. Arroyo eskerrez eraman, Apestegiak tanto menperatu nahi. Koka eta Tolosa elkarri traba eginez. Hortxe da, Koka, eskerra idea bat ere
osatu gabekoa. Atzera orain Inixio Tolosak. Hori ere eraman Apestegiak. Batak jo eta besteak eraman. Alperrik. Koka barruan utzi nahi zuen, utzi du, aukerakoa du, barrura berriz ere Tolosak lanak eramateko. Valiente, ausart eta abil jokatzen ari da Koka. Eta gauz egon bateatzen, oaini irrutian zetik sartu baina oso ondo. Oso ondo utzi txokon da gauzak ateatzen nahi zaizkiok. Andaia berriz oker. Gero gaine indarreko pelotak eta pelota klaseokin boteunokin da ez zinen ibiltzen dek. Minik ez egiten da gero indarka sartzen dek eta ez dik aprobetxatzen be jokue bate. Gero askotan zerbait egin nahi eta aide hartu nahi eta lagunari lagundu nahi, baina pilota aidez Alperri da. Aurreko kuadrotan hartu behar da. 9-3. Orain artean jokoan baino alde handiagoa markagailuan. Tolosak baztertu, eraman Apestegiak. Aurreak pelota horrena. Barruan utzi eta odolkiak ordainetan. Lehen antxe sartu dio Kokak Tolosari eta orain erantzuna eman dio Tolosak. Horra, dotore asko gainera. Txokoan utzi. Etzai, gain ondo atea, baina Juantxo oso zabalea fundazioan da berak nahi baino altuxiagoa. Baina 4-9. Apestegiak eraman Tolosaren zakea, bien erdira berriz ere, orain guztoko modukoa, aukerakoa du Arroiok, ea zer egiten duen, pilotakada handia. Erreboten antxantxi izango da, eraman Apestegiak. Berriz ere bien tartera eta Kokak ezin frontizean jarri. Eta oraingoan oso ondo jokatutako tantoa, Gerriko Horridunek. Bai Inixio Tolosak, nola Arroiok. Eta ondo egindako lanaren fruitua jaso dute. Hortxe. Pilota uste baino gehiago ibili zaio. Bai, tira intziok. Tira, bai. Zinekien nola esan, barrura egin diola pilotak. Eta 5-9. Atera du Tolosa, ez daz batzen ari gehiegi sakearekin. Bederatzigarren kuadrotik eraman Apestegiak Arroioren pilotaka da. Eskerrez Oiongoak. Txukun nahi ditu gatzalarik, Oso txukun. Itzekin diagu. Gu itzein diuga. Orain artean utxe egindakoak gutxi eta jotako pilotaka da asko, baina errazena ematen zuenean txapapera joan zaio pilota garbi Arroio bigarrenari. Etzegiat Josean nik zerbait ikusten duan pilotaka da honetan, baina nik behintzat ez. Ez. Erdi-errikoa, baina Erdi-errikoa denbora ugari jartzeko. Pelota batzuk eta ondo gozatzen duen da earki frontiz aprobetxatzea eta pelota kada earra jotzaizkik Arroioke, baina beste atutan askotan eskubiz da ezin gozatuz da pelota gehiago aldeitzezio, izkerakin baina.
Ezker ez doktore bat, seguro bat, eskubiz baino. Kokak atzera. Arroio ia gora. Apestegia. Horrengo mazterdutakoa. Tolosarentzat aukera. Ondo erantzun dio Kokak. Eta orain altzakoa. Pausu batzuk atzera eman eta Apestegiari laguntuz. Kuidorik gabe sartzen duke, pelota baztertutakoan ere. Irrutikoa zin. Gora! Ez behera izan de, Ez, niretzako ez. Niretzako ez. Inor ez da kejatu, Irutu zaidak edo alako itxura zuelako, agian barruan izango guen bai, baina... Barruan izan de, baina etza bai, eta gaina inok ez txikatea, Bai, neure Olako pelotatan... irudipena izango guan, baina... Olako pelotatan oso, zea izan balitz, hola dudekoa, o... Bai, jendeak adirazeko zuela, bai. Nahi garbi dituzatak, xapaga ezpin. Bai, azeran ematen zian artean eta gorago joango zela. Neroni irudipen hori eman... Baina ikusiko dio, baina... ikustean, oso goiti duen, eta txapazpin jodik hor. Hor, azpin. Hortxe duen, larri duen, baina... Azpien izango zen bai. Kontu. 6 eta 10 eta orain 7 eta 10. Hain geiztoa ematen ez zuen sakea. Apestegiak eraman ez duelako. Lehen jokatu duten partiduan, badakizue. 10 eta 5 izan dira aurretik Kapellan eta Santi. Gero buelta ikaragarri hartu du partiduak azkenan 22 eta 16 Etxeniz eta Galartzaren aurka. Eta horrengo partiduan ere Kokak eta Apestegiak izan dute postanturen aldea 10 eta 5-koan. Ea, zer gertatzen den aurrerantzean. Hau lehengo baino zaile hon, baina ondo amandik. Koka. Ondo baztertuz. Baina gero, beti ere botera. Bueno, beti ez, baina behar baino gehiagotan bai agian. Horra oso ondo bien artera. Eraman Arroiok. Berriz ere aurre joko egin nahi Juantxo Kokak. Tolosak eraman. Kokak eskerra idea pelota zabalduz. Aidez barrura. Hortxe du aukerakoa. Berriz ere barrura efektu eta guzti oso ondo. Inizio Tolosa. Atzera oso ondo. Tanto izango gaina, Kokak ez. Ze pelota manduna. Arroio. Ze pelota manduna. Baina be burue pixka saldu indi, baina... Atzean aurrean zabalean denean saiatu da Koka. Ormabiko azkenean botela azterrean. Inizio Tolosak eraman. Aurrean Kokak oso tantu polita. Kokak jogatutako oso polita. Pilota kada on asko. Pilota tantu honetan. Merezi zuen tantoa iruditan duzuen gizonak. Alde guztita muituik. Eta zartako darra eman bai. Eta ematezin Arroioek amatek itzula izango pelotu Amar kuadron da arrimatuta zalako. Oso arrimatu da, baina oso ondo. Oso tantu politi izan dek. Hasi eta bukatu izan da tantu polita. Eta azken pilotakadak, kotxeak botela azterrean saiatu da Ormabikoa egiten. Gero Inizio Tolosak ez dio mina hundirik egin. Uste baino gehiago tirazio pelotak eta oso ondo moitizkik kontrariok.
Horra berriz ere. Hortxe. Hormabikoa. Horti irakizu guztu baino gehiago. Efeto gintzi joalako. Eta ez Tolosarentzat. Eta ez da Arroio bigarrenarentzat ere. 11 eta 7. Altzakoaren zakea. A ber. Apestegia. Peloto eman inbertzaile geixo. Apestegia ze askotan zeaik aketsik handuina, beti ritmoaten jogatzeula. Eta hor gora itxeko, ondo hartuta gonda, beste zea baten kunbeik, ematea eta zehatzea beti ritmoaten zeo jogatzei. Txikitzera. Bai. Initxo Tolosa. Oso ondo jetxi du. Horra aukerako usteko ere ez da txarra. Alaxe egin du utzi eta huts. Eta gainera pera jodu pilotak. Ondo indi guztea hor zitulako, beste bi gainen zeuzkelako, baina pixka pelota esartu intzaiok, zehai. Arroio pixka pelota barrua intziok eta pelota garbi galdudik. Aukera gozuen ba. Haze pelota emanduna, Juantxok. Oso Bi iztua. gainen zeuzkean da ondo indik hor ustea, Gero, Da pelota pixka gero sartu intzaiok, bai. Horrekin akordatuko da bihar ere. Horra, Pelota oso zaile Juantxok emandik. eta gero ikus ez zuen nola, aztertzen zaion Arroio hori. Eta azkenean tantoa Urdin, 12 eta 7. Apestegia orain bai. Pilotari emanez eta frontizaren altuera aprobetxatuz, atzeratuz. Oso ondo Oaingon oso ondo. Arroio ere. Hortxe du Inixi Tolosa. Hartzeko ona, usteko ere bai. Berak hartzea erabaki du. Barrura Kokak, eraman Tolosak, eskerra idea, Ernez egoen Oso Arroio. Apestegiaren pilotaka da, hori eramate baldin badu Bai, jarri. bada zerbait, jarri da, eta ondo atera zaio. Eta barruan hori ere, nahi duna egiteko modukoa du. Utzi, Oidi eman behar zaiek. oiei. Tanto hori ez dago barkatzeri Josean. Ez. Ematea, jun behar dik oidi, geixo. Arroio asko aide saiatzen da, ondo aidek. Pelota batzu galdu izkie, normala, Kokak barrura, Tolosak eraman, berriro ere barrura eta tantoa. Arki. Hormabikoaren Oso ondo tanto, Hormabikoaren keinua egin zeok. Bai, oso ondo aidek. Oso ondo aide kontrario muitzen. Asko hori zaigu gustatzen bai, Kokaren partidu orain artean behintzat. Gutxienez, holako pilotari gazte bati eskatu behar zaiona. Lehen da bizi jakina, intentzioa. Pilotan egiten intentzioa eta gero, tantoa bilatzea horra aurrean eta saiatzea gauzak oso ondo egiten mugitzen, batera zein pelota. bestera. Gaur gauze gateatzen aizizio gaina eta oso ondo aide muitzen. Oso ondo. Horra, Inixio Tolosak ez du... Zabalea bitxuta zeu Bai, gaina eta... Ez zeukan hor. Eta partidua nola doan, oraintxe jarri bazarete telebista aurrean, begire ezazue Inixio Tolosa eta Arroioren keinua, eta antzemango duzue. Atzetik direla markagailuan. 13 eta 7. Eta azkeneko tanto hauetan gauza politu ugari ikusten ari gara. Ai, txarra hauen. Zein gaiztoak gertatzen diren ies egindako hiek, ez zuen, jakina, hori egiteko asmorik. Kokak. Motz atera du.
Eta oso urruti zegoen Arroyo. Eta pilota txapapera eta kontrakantxara. Bietara joan zaio. Beraz 14-7. Sakez Kokaren 3. Oraingoan luzea. Arroyo eraman. Eta Apeztegiak ere eraman. Koka erdi huts eginez. Txape gainean izan da. Huts Apeztegiak ere. Hortxe dut Tolosak. Tantoa amaitzeko modukoa, Ormabikoa eta orain honetan bai. Eta pilota aldaketa. Horrondo asmatu dik, Josean? Bai, ondo bukatuik. Askotan erresak emate jo, baina horre asmoatu inbertziateik. Horra, Ormabikoa. Baina pixkat engainatu indi txokoa bezala, abituek, Juancho, eta ondo engainatu dik. Askotan gaina jugua daiteko, bai ezker gantxoa eta bai dejada eta bai zehatzeko gorputzekin engainatzea izateko, zehatzea horrego pelotatan. Ikuste bai ondo botagati kontrai gantzematzea noa botabeaken askotan itxitzen dek. Zortzi eta 14. Nixo Tolosa da pilota eskuenetan darabilena. Atera du sakea, baina ez da ari gaurkoan sakearekin behar bezala. Juancho Kokak bai, Juancho Kokak batzen ari da. Eta gainera beldurri gabe jokatzen ari zaio bera baino askoz ere veteranoagoa den Tolosari. Eta tantoa azkar erabakitzen gainera. Bai, tanto bikain egiten ari dek. Bai, dejada efeto, ginera bat, zabalea abituek eta oso ondo. Anaiak ez behar bezala aprobetxatu, baina bestea, Juancho oso ondo. Klase guztitago tanto egiten ari dek eta dena asmoatzen gaina, 15 eta 8. Zakea, zabalera orain. Ondo bildu Arroyok. Oin bai, galdu. Egindakoak eta galdutakoak denak Otar berean daramatza Kokak. Orain arte askoz gehiago asmatutakoak, utxe egindakoak baino. Baina azkenengo hau Erdi sartu gaina, ia kantxa erdi nuen. Eta hola pelotari, Juancho batzuta ondo sartzera idez, baina pelotari aurrelariok gazteo behintzat, hola gantxoz dominatzez duen pelotariok, aurrelariok sartu behalikea, gantxoz bai, baina oso pelota ondo aukeratuta. Oaingoare nahiki urruti eta erdi nuen, kantxan erdi nuen, da ezkerrantxa dominatzen zuen atza nahiko pelota zea hauen. Apeztegiak ezkerrez eraman. Eskainez iez egin dio Arroyori. Ezkerrez dotore. Kasik eskerra politiagoa zauak eskubia baino. Bai, askoz. Eskubi gine aldin behin eltzei honen ematezio pelota txapa izan dut. Bai. Eskubiz ematezio pelotazo errak, baina normalen geho aldin behin ez dik gozatzen askotan da hola ezkerrez askoz dotoreoak eta gainea ez dik enbeste gora bera, eskubi ginean gora bera. Horra, pilota txapara. Kokari, 10 eta 15. Tolosaren zakea. Hau bai. Hau gaiztoagoa. Eraman Apeztegiak. Tolosak huts.
Eta galanta gainea. ez zuen horrek ere, pilota horrek ere zailtasun berezirik, izan nahi dut ez dugu antzeman mintzat gorputzean sartu, edo bote okerra, edo zerbait egin dionik, eta agian horrelakoetan pilotariok zeuek aipatzen duzuen bezala buruan gauza bat baino gehiago ibiltzen da, eta hor azkarra aukeratu behar da zerrekin. Ez dela sakea bai, luze antzekoa eta baztertua. Azkenean, 16 garrena, erreko urdin durentzat. Bai, oso ondo. Bigarren sakea. Askotan aipatu direnez, Ormabikoa oso polita. Haze pelota amandura. Tolosak, hori ere gaiztoa eta hori eramaterik ez. Baina haze pilota eraman duen Juantxokok eta ez dakit ez duen mina hartu ere. Bai, horre eroide, koltsoien bat ozean bat eroide, hemen eskubiko daun sare honen kontra jundala maten dik, kejatu itendek. Eske asko atea de pelota, normalen efektokin beha ikustek, nola atea dan, eta botea asko korritzei eta nola jundan. Bai, eta gero hor jarri eta daude horrelako koltsoi moduko batzuk, baina mina desinteko hartuko zuen, orain pare-parean dugu Juantxokoka eta min keinu nabari xamarrak egiten ditu. Horrako kolpe horietan gainera, besoa hilik bezala gelditzen da eta kolpe txarrak izaten dira. Hortxe duzue, begira. Ze kolpe hartu duen. Erretiratu beharko du. Eta hortxe duzu, ze itxura duen bere besoak. Amasei eta Amaika eta amasei da markagailuak erakusten duena, eta ikusi egin beharko dugu ea Juantxokoka jokatzeko moduan den, partiduari jarraitzeko moduan den. Tartean, Gorputzaren beroa mantendu nahirik, Inixio Tolosa hainbat datu. Tolosa hirugarrenak, 88 pilotakada jo ditu. Arroiok 116. 114 apestegiak eta 86 kokak. Guztira 414 pilotakada. Eta horra, barrukaldean zertan ari diren, geure kamera bat ere aldageletan sartu dugu. Eskua busti, besoa busti. Golpe handia aukela matek. Bai, handia eta txarra ematen dik, Josean. Bai. Horixe izan da tantuaren amaiera. Eta ez du altxature egiten beso hori. Zer ematen dik gaina muñekan daukela, Bai, horko ezur txiki horietan ematen dik. Eskumuturralde horretan duela. Hortxe duzue, alde batera eta bestera mugituz. Apestegia ere masagista lanetan, eta hortxe, itxura denez, hortxe okertzen duenean min ematen dio. Oain ikusten dek, oain ikusiko lehen ikusi du, baina pelota tira iteziok. Hala ere, eraman egiten du pilota hori, ikaragarria, baina gero hortxe okertzen du eskumuturra. Baian zerek eta baian kontrabazeok, zea bat jarrita. Baian kontrabazeok, kontxoiun eta batzuko bat jarrita, baina alako gainea eske pelota asko eta zaiok eta ezin fregatu izan dik eta oso ikundek eta besok intzeatu dik. Eta golpean nahitan ez dezente azokek, Beno, probatu behar du. Agian, artean beroan duela,
Gaizki bali ma uste hau edik, probatzea aukela eta... Bai, lesio horiek orain txikiak ematen diate, baina zerbait eskumuturralde horretan baldin badu, gero ondorioa larriagoa izan daiteke eta argi bili beharko du. Ikus dezagun. Ondo bali madu gaina jokatzen segitzea da gaizki bali madu hemen gaina guai 16 eta 11 irabazte junda eta partidu hola eman da gero etzeu bultzaka eta eskubin jortzetzula eta hola etzeu ibiltzei. Arroyo. Ezkerrez eraman. Arroyo, oso politia. Gehitu inde pelota, gehitu inde pixkeat, baina kostazaiok, apestegiari zehatzea. Markagailukoak ere ez da biltza oso zuzen. Tantua urdin eman bai dute. Berez gorri denean. Deskudion Juantxoke kokake eskubikin da bultzaka eta ezpa basmoatzen jendea desartuko zaio, hemen diru jokatzen duk eta... Nik uste arrazoi duela jendeak. Bai, da behar horret izaten nien lehen, behar buru gaizki ikuste dali mau, holakotan erretiatzea hobi izateala. Abestiak ezin eraman, 13 eta 16. Eta itxura ona ez du, zuek orain ez duzu ikusten, baina guk pare-parean dugu Juantxo Koka eta besoa une oro behian duela eta keinuak eginez. Gero partidu geldi aldioke txarra izatetxuk, ritmoa oztuzeilako, gorputza oztutzeelako, eskuk ezea oztutzeielako. Baita, partidutik ateratzen delako pelotaria. Apestegiak ezkerrez eraman. Horra apestegia. Atzera. Arroiek eraman, orain txikusiko du Kokak. Ea eskuinez jo dezaken ala ez. Eta orain joko horretan ibili behar, hemen dirua mugitzen duten horiek ez jakitean Koka ondo dagoen ala ez, beti horiek ere badezpada argi ibili behar. Hortxe duzu altzakoa, pilota zabaldu. Apestegiaren aukera. Baztertu ere eraman, Tolosak keinu egin eta utzi. Larri duen. Oso larri ere. Eta Kokak txapapera. 14 eta 16. Eta partiduak orain bai aldatzeko itxura du. Bai, Juantxore eskubiz da hor botea eta launtzea eta gutxi bai sartzen da, arek sartze zanen ritmo asko kanbiatzezin, mina hundi ditezin. Horra. Da partidun pixue pixka datzelari inutzik eta... Amalau eta 16. Arroyo, lau kuadro tarditik. Atzeratu. Apestegiak eraman. Arroyo berriz ere. Tolosa dintzat aukera. Esker gantxoa, zora garria. Oaingon bai, asmatu dit. Oraingoan bai, pilota ondo gurutzatuz, indarra emanez, aukera erakoa zuen ere.
gainera lekurik hoberenean. Eta partidua azken 5 minutu hauetan ikaragarri aldatu zaigu. Kokak 2 pilota jo ditu eskuinez, bat botera, beste aidez. Baina ez da bakarrik eskua ondo edo gaizki duen, baizik eta etenaldi horretan pilotariari gero kostatu egiten zaio berriz ere partiduan sartzea. Eta ordaintzen ari dira Koka eta Apestegia izandako geldialdi hori. Larri, bueno, Hori larriago. Falta izan da garbi. Falta, bai. Zakit. Aurrekoa, zakit, herri lotan aurreko pailea pixkeat. Zertzean, baina garbi izan dek. Oraingoan ez zaigu zalantzari gelditu. Oraingoan ez garaziko eztabaidan. Garbi pilota gora joan delako. Eta hemen abantal hobekuntza bakarra, artekarientzat ekarri du. Hau tanto izango, ez, haze sakea mandu nagoen gontan. Zan nahi nuen, norbaiti bentaja, egin baldin badio Juantxon lezioak artekari izan dela, hauek lehen lan handirik ez zuten eta orain berriz gogotik ari dira. Amazeina. Apestegia gutx eta pilota txapara. Bai, utxo, zekinikan txapa gainea moztutza baino gehiago hortxe jartzea jundek, da uste baino gehiago aldain diola ustenik. Eta txapa juntzaiak. Kurioso izan du, Josean. Lezioa Kokak izan dik, baina galdutako pelotak gehienak Apestegiaren egizan ditu. Arrezkero. Bai, beak egaldu izkik, baino esan dit, bea oztu inde pixka partidu teatea inde, baino partidu teatea nabek Juantxo Koka. Lehen beak arek ritmoz kanbiatzezin, bea botea sartuta 3 kuadron atzea, eta hor moztutzen zuen mina hundi indik. Urruzko Juantxo ia ez sarturein pelotana, partidun pixu guzti atzela inutzidik, eta bakikia 2 baten kontra bezala editut. Eta horren ondorioa, azken 6 tantuak gorri izan direla. Kokak, pilota zabaldu, barruan izanengo da. Bigarren boten izan ote den edo iruditu zaigu, baina lehenengoan izango zen. Atzera orain indartsu Kokak. Horra, aukerakoa aide zartzeko ere, keinu egin eta utzi. Eta utz, Apestegiak eta Apestegia galdu ditu bai, azken pilotak. Hauaingo garbi junte moztutzea, txapaina moztutzea junte, baina txapazpia. Ederki aldatu zaigu partidua azken tantutan. Azkenengo zazpirak. Okerrez banaiz, denak gorri izan dira. Hala ere, ontantunek ekarri dugu poza mantentzeko detailetxo bat, eta Kokak behintzat pilota gogoz astindu duela, eskuinez. Hau zer da, aurrek. Eta ez dakit ze irudi arraro sartu zaizkigun hor. Baina, bueno. 18 eta 16. Zer gertatu behar du azkenengo txampa honetan. Partiduak orain kolorea gorri du. Kolore gorria du. Arroyo, Eraman, hartxe du Apestegiak egoki askoa, baina... Oiga, aprobetxatu behar zeo. Koka. Eskerra idea, Eraman. Oi, ondo. Apestegiak, Kokak egin behar lana orain eta... Utxe, eta tanto. Utsa, izugarria gainera. Ez ikusi behar dugu, hori ere bai. Azkenean, hori ez. Oso polita. Eta eskertzekoa da Apestegiaren ere. Dozen erdia pilota errazkan galdu ditu, baina gutxienez saiatuta. Eta oso pilota gaiztuak eraman ditu orain honetan.
Azkenean tanto agorri, 19 eta 16koa. Eta Inixo Tolosak ere, pare bat erremate oso politak tanto honetan. Azkenengo onokotxea, indarra hundirik gabe baina utziz, eta ara ere heldu eginda Apeztegia. Etzeukan, tanto agaltzeko gogo hundirik. Horixi izan da 19 eta 16koa. Eta tanto egitearen ondorioz, sakea berriz ere amezketakoak. Ze arki ezkerraken. Barruti barrura pilota, eraman Apeztegiak. Baztertutako eraman Apeztegiak, Tolosak ere baztertutako eraman behar. Eskatu Arroiok Tolosari honek utzi. Koka utxe eginez, baina tanto. Utxe eginez, baina tanto. Anaia gaine atzeti bueltan ibili behar izan dulako, eta zabalea zijoalako. Eta utxe indik, guain gontan, ez tehilaita utzi txokon, baina tanto izan dek. Bai, bote, egin duen bote nire errazantzen man daiteke utxe egindako izan dela. Bote erabat biurria egin duelako. Hortxe duzu. Atzeti bueltan ibili behar izan dira gainea, daki batzez, utxe garbi izan dira, fetokin. Zubel indera bezala, deti bestera. Hamazazpi eta 19. Ez da aldea hundia, baina hala ere izan behar, partidua bitxura gorria duela. Baina orain zakearekin eta pixkat animatzen bada, agian Josean, azken txampa honetan ere estualdinen bat ikus dezakegu. Bai, Juancho lesio jazuta balima hau eta zean, tantotik, sake hau tanto indik eta pixkat hartu da jokun gehitxo sartze balima urrinek irabazte bazokea. Nahiko partidu raro izan dek, aurreneko 16 arteia era dominatu Juancho partidu horrengatik, partidu bikain indula gorreat eta keo lesio minoi hartu dik, golpeo hartu dik eta urdun partidu era kanbiatu dik eta horreat izan de pixka raroa. Eta guain atzea berriz ia gorri dominau da zaukela amatezunen, torri lege buelta. Ea. Gorriek aldeari usten dioten, ala Kokak eta Apeztegiak eskudan izan duten garaipena lortzen duten. Koka, barrura, Tolosa heldu, berriro efektuarekin barrura, atzera indartsu gainera Kokak, pilota arrotuz, berriro ere aukerakoa, eta txapapera. Goiti bera heldu intzio pelotai, heldu. Gero eskerroma ikutu duenean berantz etorri da pilota ere, oso nabarmen. Eta hori bai, duen guztia eman dio, baina pilota txapapera joan zaio, hortxu dizue. Goiti beraz etorrean, heldu intzio, jo baino gehiago. Hogei eta 18. Badoa, Inixo Tolosa 21. bila. Ez da ari gaurkoan sakearekin mina handia egiten. Aztertutako Apeztegiak eraman. Arroyo. Berriro ere baztertu. Tolosak
barrura, eta hori egin nahi zuen gainera. Hori egin nahi zuen, agian ondo egia ere atera zaio. Txapa gainean hain justu arreskutsu izaten delako. Baina ez diogu aitzakiri jarriko pilotak adorri. Ez hori xe. Horra Apeztegiak ahalegin egin du, baina ezin ekidin 21 garrena. 21 eta 18. Azken zake izango da hause Tolosarena. Apeztegiak eraman. Arroiok oraindik gorde ditu itxura zindarrak. Gora, 22 eta 18 eta horrelaxe amaitu zaigu. Nahiko arraroa gelditu zaigun partidu hau. Josean, arrarotzat jo behar baita, hanbeste gauza izan dituena. Kolorole urdina izan dik, gero lesio moduko hori etorri duk eta handik aurrerakoa, gauza politia ikusi dizkiagu, baina gauza arraroak askoz gehiago. Bai, raro izan dugu hortxe lesio horrengatik, Juancho partiu bikain iten ari zalako eta bukatzek ez dulako izan, bukatu indi partiu, baina ia partiu erditi amaseti aurrea Juancho aurrengo parten ikusi eguna ez taulako ikusi eta pena bat izan dek, gaur partiu bikain iten ari duen da, hoxe, atzenen gorrik irabazi, hobeto Juancho pixkat partiuti atea indek eta urdun ez dik behar bezala partiu bukatzek izan. Bueno, goizeko ordu batak ere jo dituzte eta agur esateko ez da ordu txarra. Aritz Batalde pilotalekutik 2 partidu eskaini dizkizuegu. Bigarrengo arraro xamarra gertatu zaigu, baina, pilota kontuak horrela dira eta gauza mordoka bat ere etorrik zaizkigu partidu arraro horretan. Besterik ez, eskerrik asko, goizeko ordu bat jota dira eta ohera joan behar duzuenako era eta oraindik parrandan zabiltzatenok asko goza dezazuela. Eskerrik asko zuen erretagatik, ondo segi.